Asmo horretan, besteak beste, gurasoekiko nolako mezuak, nolako lanketa egin dezakegun irakasleok eta ikastetxetik. Ez nahi luztatuko, nahi duzunan itziar. Beno, saiatuko naiz 20 minutuko hitzaldia 10 minututan edo laburragoa egiten. Nik uste dut azkenean iragarki labur bat bihurtuko da zaidala gaurko saiotxoa, bai? Baina, bueno, saiatuko gara. Beno, Peiok esan bezala, gaurko honetan, irakasleo gurasoekin hizkuntzen inguruan lankidetzan aritzeko gida aurkeztuko dizuegu. Elkarrekin ikasleengan aritzeko gida. Gida honen aurkezpenean, zenbait puntu azpimarratu nahi ditugu eta hauetako batzu, bueno, botako dizkizuet. Lankidetza, guraso eta irakaslena arteko lankidetza beharrezkotzat jotzen dugula ikasleen hizkuntza helburuak lortzeko. Eskolak bakarrik askotan esan dugu, ezin du. Orduan ba bueno. Hori da honen gida honen abia puntua. Dagoeneko lehen pauso batzuk ematen ari gara. Sait bat sortu dugu. Gurasoekin lankidetzan saita da eta hor txertatzen ari gara zenbait baliabide eta zenbait dokumentu lagungarri. Baliabide hauek lantaldeetan gurasoen eremuan sortutako materialak dira, bai? Eta bertan estekatzen ari gara. Prozesuan gaude, bai? Egitasmo honen prozesuan. Eta baita nahi diogu eman zuen ekarpenei, praktika honei eta zalantzei tokia. Errealitatetik abiatzeko, ez izateko azken produktu soil bat, bai? Honez gain, Euskara Zerbitzutik ere asmoa dago gidaliburu fisikoa argitaratzeko ikasturte honen bukaeran edo, hori erronka hori ere hor daukagu. Baina bitartean esandakoa, zait hau izango dugu eta zuen ekarpenak eta jasotzea ere eskertuko genuke. Azkar-azkar, zertarako gida hau. Beno, eskola eta familien arteko lankidetza mobilizatu nahi dugu. Eta horretarako, konplize bihurtu behar ditugu familiak, ez? Zergaitik, ba, bueno, azkenean, ikasleak Euskal Eleanitza bihurtzeko prozesuan lagunak behar ditugulako. Prozesu horretan, batzutan ikusten dugu irakasleok ahaldundu egin behar garela. Nola argudio sendoak eman behar ditugu. Gurasoen aurrean ari garenean, konbentzitu egin behar ditugu, erakarri egin behar ditugu. Orduan, gure asmoa, agian oso ambiziosoa da, baina hemen zuen eskura dokumentu lagungarriak eta bar jartzea da. Horrez gain, gida honen beste helburu bat, irakaslei zuei euskarriak eskaintzea da. Bideo, artikulu eta bar, bai, PPT-ak eta bueno, hor dauden praktika honak, gaur aurkeztu ditugunak, xumeagoak eta... Eta horrez gain, beste helburu bat planteatzen genuena zen, irakasleen artean hitz egiteko, aitzakia bideratzea. Batera joateko, hor dauden material, zenbait material, agian gure batzordetan irakasleon artean lantzea. Beno, testuingurua pasatu egingo dut, bakarrik irakurriko dizuet esalditxo hau, ez? Euskaraz ikasten ari diren ikasleen eta familien profila asko aldatu dela. Eta hori deno dakigu, urteak atzera botatzen baditugu, lehen beste garai batzuk zirela eta gaur egun gehiago kostatzen zaigula erakartze hori. Bale, eta guazen orain gidaren osagaiak pixkat horrelako birpasa labur bat egitea, ez? Hemen saiatuko naiz ereduak erakusten. Gidaren osagai honetan, zaitaren ezurdura honetan, hainbat atal jarri ditugu. Testu ingurua, bueno, saltatu didan diapositiba horren azalpena, baina bueno, azkenean da gida honen justifikazio bat. Nondik abiatzen gara, zer nahi dugun eta zer aurkituko dugun hemen. Pistak eta gakoak, ahalduntze horretan, irakasleon ahalduntze horretan lagungarri izan daitezken zenbait tresna aurkituko ditugu, dagoeneko badaude batzuk zintzilikatuta, baina oraindikan hornitzen ari garen produktua dela esan behar du ere. Gurasoekiko saioetako diseinuak, badaude ere hor, gero adibideak ikusiko ditugu, gogo eta saioak eta bideratzeko horrelako
diseinuren bat izango duzue, zenbait euskarri eta azken atal txorretan korapiloak nola askatu. Seguruenik zuek ere euskera eta gurasoen artean ibili garenean hor korapiloren bat suertatu zaigu, ez? Eta bueno, hor ohiko korapilo hoiek adibidetxoren bat hor kokatzeko asmoa daukagu. Goazen ikustera bertan zer dagoen. Pistak eta gakoen atalean lehen aipatu dudan, ez? Gurasoentzako argumentarioa deitzen diogu dokumentu honi. Hemen gu alduntzeko, irakasleok alduntzeko zenbait gako dituzue. Bukaerara joango naiz, pixka bat ideia egiteko zer aurkitu dezakegun, ez? Adibidez, gurasoen profilien araberako aholkuak daude. Guraso guztiek egin ditzaketen gauzak, guraso euskaldunek edo euskera dakitene egin aldituzten gauzak, bai? Hemen daude horrela oso eskemiatikoki, horrelako ahalduntzeko, gu ahalduntzeko, konbentzitzeko eta erakartzeko argudioak eta gakoak. Gurasoekiko saioetako diseinuak nahi nuen, azaltzea, lehen estekak zaitera zuzenean zihoazen, baina, bueno, azkenean ez doa eta egin du dokumentura berara egin esteka, bai? Baina zuek gero zaitean bertan dokumentu guzti hauek hor trasteatu aurkituko dituze. Bale, familientzako gogoeta saioa, hemen daukazue, diseinu bat. Nola erabili, denborak, zerrez, azkenean gure seme alebek euskeroaz ondo jakitea garrantzitsua da gaionaren inguruan. Eta horrez gain, baita ere, hau dira adibidetxo batzuk, pixka batzuek erakartzeko ona zartzea. Badaukazu ere PPT bat, diseinu horrekin doana. Bai? Orduan, hainbat material hor sartuko dira. Euskarrien artean, aukeratu dut bat, agian ezaguna izango zaizuena, ipiniko dut azkenengo zatia, badibidez nahi dugunean gurasoen, ez? Jarrerak, euskararekiko jarreren koherentzia landu, Loramendi elkartearen bideotxoa aproposa izan daiteke, pues bai? Tiene un chesto, piniko dut bukaeran, El mío es gris, pero hay de varios colores. ¿Qué es? Pues el otro día estuve mirando unas cocinas y qué caras están. Sí, chica, es un horror. Ya me decía Miquel, que mirase los catálogos. Pero una vez de que vas a comprar, ¿no? Es que la cocina al final es una cosa que te tiene que durar. Eso le digo yo. ¡Vamos, qué golazo! ¡Julen, es que eras! ¡Egun, santu da berdera! Ya. Mira, espérate, bai. Berdin, berdin. Tasa teutxeu, baina, ese bez. Es que, badakitu zenbat telebizte ikusten daude. Bai. En fin, que mañana te bajo el catálogo. Bueno, horrelako euskarriak ere baliagarriak izan daitezke gogo eta hori bultzatzeko, ez? Beti modu, ez dakit, ez? Erakartzeko asmoarekin. Bale, eta gero korapioak noala askatu horretan, planteatuka da genuen, nik esteka bat neukan eginda beste korapio batera, baina, bueno, hau aurkeztuko dizuet. Eskola eta gurasoen arteko hartu emanak euskararen normalizazioaren ikuspegitik. Ari garenean, normalkuntzan ari gara, eta zenbait aldiz sortu zaizkigu zalantzak. Normalkuntzan gaude eta zer egin beharko genuke, ez? Bueno, hemen badago ere, gidatxo bat horretan laguntzeko. Ze egoera? Gurasoi bidaltzen zaizkien oharretan zer egin? Informeak, bilerak, bakarnakako elkarrizketak, eta bar. Bai? Orain egingo dudana da pixka bat espraia, ez? Iragarki laburra, gero zuek hor izango duzue sakontzeko unea. Eta hasieran nola aipatu dudan lankidetza edo aldebiko, ez? Zera asmoa edo egitasmoa izan nahi zuela gida honek? Hemen pentsatu duguna izan da helbide elektroniko baten bidez zuek zuen zalantzak, beharrak eta bar gurekin partekatzea, bai, gurasoekin lankidetzan abildua@gmail.com izango litzateke, eta azkenean, ulibarrikiden komunitate honetan partekatzeko egoerak, praktika honak ere, oren bitartez egitea. Hau da, eman eta jaso, beharrak behar baditugu,
hori erabili. Baina zuen praktika onak eta egoera arrakastatsuak eta bar ere gurekin partekatzea. Mintegien bidez bideratuko genituzke, eta gero daukagu gurasoekin lankidetzan zait hori, labur.eus/gurasoekin1, ez? Hitz joku erabiliz, ba hor, baliabide guztiak aurkituko duzen toki hori. Bukatzeko, aski ezaguna duz izango duzue Paula Casaresen bideoa, gurasoen bileretan erabiltzen duguna, zatitxo 23 segundukoa jarri dut, eskerrak, eta, bueno, hor pixka bat laburtzen du zer lortu nahi dugun, ez? Hau jarriko dizuet. Gurasoen ekarpen handia izan daiteke hain zuzen ere beren seme-alabak motibatzea. Agian hizkuntza ezin izanen dute transmititu guk ulertzen dugun bezala hizkuntza irakatsi, baina hizkuntzari lotutako balioak, hizkuntzari lotutako jarrerak eta balioespenak bai transmititzen aldizkiotela aurrari. Eta hori da gurasoiek egin dezaketen ekarpena, eta egin dezaketen ekarpen azkain egitea komeni den ekarpena. Gurasoen ekarpen... Bueno, bideo hau ezaguna izango duzue, kurtso hasierako bileretan erabilioi da, edo erabiltzeko, eta baliabideen artean beste batzuekin baterare hor izango duzue. Paula Casaresek erabiltzen dituen bi esaldirekin amaituko dut, bata guraso ez euskaldunentzat bideratuta eta bestea guraso euskaldunei. Euskara ez dakiten gurasoek ere transmititu aldute, eta hizkuntza transmititzea ezagutaraziz maitaraztea da. Bai, eta bueno, honekin amaitu dut. Eskerrik asko.